Aldatzailea jaiozenetik 1350 urte igaro diren honetan, gure herriak Donostiako Okendoko Jaun-Txit Gorenaren bisita izango duela. Don Emiliako Markesaren gonbiteari esker ona azaldu. Don Emiliako Markesak ezagutzera eman nahi du bere alaba Teresita eta Okendoko Miguelen arteko ezkontzaren berri ona. Eta alaitasun hau partekatu eta bere esker ona adierazteko Zizurkilgo herriko giltzak emango dizkio oparitan Okendo familiari. Festarako deia egiten zaizue gaurko egunez Zizurkildarroi. Baina, bide batez, jakinarazi nahi zaizue. Don Emiliako Markesaren alabaren dotea osatu ahal izateko, zuen ekarpena jasotzeko eguna gaur izango dela. Baina zertarako garitu Okendoko jaunak gintzak Zizurkinen aterik ez doza. Ez da bidezkoa, aurten goguzta oso eskasa izan da. Hanbarrenak ordaintzeko ere konberik izan ditu, hori. Eta gaina, gintzak zertako. Zer arraioan nik ez da? Undaia inoñostiango herritarra dukatak eskatzea. Ez dugu ordainduko! Markesak adierazi berri dira. Zotea osatzeko oztopoa jartzen dituzten herritarrak derrigorrezko 10 lan egun burutzera zigortuko ditu. Eta gaizkin horien familiei herriburreak ustiatzeko eskubideak kendu egingo zaie. Harakizu erdaindu eta iso! Iso! Oso da. Gainuko dugu. Zertarako behar ditu gintzak. Okenda estakako, gintzarik ez dago! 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 Zizurkildarro! Hemen da Don Emiliako Markesa eta bere familia. Eman diezaiogun, merezi duten ongi etorria! Zizurkildarro! Hemen da Don Emiliako Markesa eta bere familia! Eman diezaiogun, merezi duen ongi etorria! Zizurkildarro! Errepente xalo gazte zozeak ekarten bikoitza eginako diozu etoteari!
gure Teresitaren dotearen eskaintza egingo diogu Okendoko jaunari. Eta gure familiak, zuokin, herritarrokin, partekatu nahi dugu. Eta horretarako, dotearen bilketarekin hasiko gara. Maizulariak esan dira erantzun diarnaren arabera, Okendotarrak laizte biltziko dira, izpekidera. Handoan pasa eta horabilan, omen daude, atxeden hartzen eta. Bitartean, herritarrok nire ongit eta bihotzez prestatutako doteak eta enkarguak jasoko ditugu. Bai! Gozak poliko-litxak prestatizkiozue! Mama, hemendik hasi gauea, hemen! Eskatu bate! Okari bitzako da beharko txota? Aizua, batzen! Egunon, Don Emiliako Markesak bere alabaren doteko oparik jasoteko ziztua behar ditu. Jauna, miratzen, prestatu bere beginak abituko alakoan. Nire alaba Teresita neska handia da, eta gure familia handia da, guet gara txikikeria Teresita. Beraz, gesto handia behar dugu. Handia, ulertu duzu? Handia, sekulakoa, izugarria, grande, ande o no ande grande, big ikiarria! Hola, bai, badiru nire ezkuntza ulartzen azkarela. Egun amaitzerako, 26 ondi nahi ditu. Ona, eskara betetzeko gai izango algara. Maizu jauna dio hori ezinezkoa dela. Lamentuz egin dezala lana. Egun amaitzerako, 26 ondi, eta kitio. Aitantxo, baina poli-politia diatela! Baina ikusten zegoen txupolitia, bai izanka! Zer lur moldeatzea pentsatzen duzu? Traman kuru txikillonek. Algo handakazun matzar lurra ote? Inusentzia. Bazitzai gara gure alabaiek? Zatsi beharko ba, zer lan bizita. Azko zeakutziria baldi jozu? Tira, ezai hartuk zerbait jostailuekin dugu. Eta nunda maizua hemen. Bendan, hala miseria hau, eta bendan ez arduatzea dago je, hola titar txiki batean. Bueno, asertzen hasi naiz eta guatzen batzu hemendikan. Ontxo, gehiago aserretu bierko zen duke, eta pulamendua jarri herri jontan. Pulamendua, uxera faltaraka. Nola ikietzuen lana besoekin. Libre,
izan da, nola eta bandaka, zer egin. ¡Acaba! ¡Sí, porque la recuerdo mi madre! ¡Vas a pasarme, te capocho, vas a pasarme! ¡Ama! Noiz ikusiko txugu nire zapatak? Nire inpinek ze zapatatxo gatziko dituzte? Ya, bai, vas a zapatak hartzako, lukete gure akartzerako. Bai, seguru modako zapatak diala. Eta Donostin seguru jende importantiak horako zapatak eman ditula. Eta aldala. Bai, modakoak, gaztelako erreginek onerakoak erabiltzen zituzten. Hau da gaur egun erronesek? Bai, erromesak eta ibiltzen dira, gaztelakoak eta horienak. Claro. Probatik azuten esita. Seguro moderno dara. Bai, zalantzari gabe. Santiagora doazen erremese diote, Frantziako koron ere onelakoak erabiltzen dituztela. Ez, aurreko denboraldikoa den, pixkat modaz pasata da oza. Hauek, aurtengo denboraldiko moda berria duzue. Mira, sekretutxo bat esango dizuen. Moda esklusiboa da, eta oandikan ez da iritsi gaztelako korora. Esklusiboa, jamaten, esklusiboa, baina bai pare nahi den mesebe. Hemen txedituzue. Zaiatze unibertsala da, eta eotzen joan dinara egokitzen dira. Jantzi! Esklusiboa, denak entzatu marroia. Alperrik atzak un morro jasala mozaiak. Eta dena neronekin dira. Bueno, ahí Bueno, vai, explícate yo me lo dieta. ¿Cómo yo? Ondo bai. Cómodo, mira, baina. ¿Cómo le interpretas mejor que a Pues tu baiek berezita. Ere esklusiboa Maixu, nire eskerrik beroena, oso lan ona. Jangoikoak eskertuko ditu. Jauna, jangoikoak? Baina berronek ez aldi gordaituko. Jangoikoa baino gauza hobe, ez da bezalde. Ahora.
Zenteatu nahi, kokeldoko bomiderekin ez dudularen zula? Gure alaba Teresitxara. Ezkontzera doa, bai, okendo bat, semeade, nien zintorezu. Arezrik bai? Arazorik, doka, Teresita Tani, Anita Teresita. Nik Anastasio, estimu handitan, Alfonso! Beatrice hasita iguala batxoa ziritzen. Pulamentu bagarri baborez, pulamentu bagarri. Anastasio! Alde, intzak atxunotu baina, ez? Bestela! ¡Ahí perdemos la policía de Villotara! ¡Ahí perdemos! ¡Pastela! ¡Okerra! ¡Sácale ese de Cuba! ¡Policía! ¡Puto policía! ¡Ostras! ¡Corre que es! Bai, muy tentsatu. Baina saltzeko zer? Ez da gaizkinea! Nire maitea da! Ez da gaizkilea, bere maitea da! Jo, txolina lako. Txurondo, aleakun da. Hango gurbinolan lan enten olak izan da, seguru basuan eskutan portala. Zue, hau de repente hemendikan. Bueno, lasaitu gaitezen dena, bale? Gaurko eguna, hasiera-hasieratik bukaeraino egun handiletan behar eta bi gaizkide zitrinengatik, gure Teresita socia, zu eta buku. Orduan, aberrazitzean dena, kantuko gea eta guatzen du, gure dotiagin jarraitzea, bale? Hauna, eskatuta hemendik, eskatutako armari jaia presto omen dago, etorri ikustea. Bate, armari ikustea. Teresita, hasi bat zikazik hemen. ¡Ay, María Nicola! ¡Tere, Lucía, puta de la
Zerbaitek esaten dit itxasoa zaratago badela jakata izena duen zerbait. Zer dut? Ama, gure mojaltzen ari nahi tere, marean ditala da eskurretzaketako zaku bat batela, ointxabrezketako bat batela, baina marean eta ziklo! Handia dago, mediku bat! Gaixo! Aspirina, codeína, apiretal y Talcual, omeprazol, obcanidol, ibuprofeno, datermatil. Aldebaran kaisa freskoarekin! Abelarra, aberrera, hartzen guztatza, mozterria, eta azulta! Ontziaren bidepak, zakoaren bidela, noleta! Jakuztegaren, Kikura bikura da, kirikon! Kikura bikura da, kirikon! sekula, bikula, untorazon! Kikura bikura da, kirikon! Sekula, bikula, untorazon! Ikualdun! Amen! Itakualdun! Amen! Lehtukualdun! Amen! Txipiztakarrekalin! Amen! Lepezurautxikualdin! Amen! Lokuak jandualin! Amen! Amai kamina demonio que la mangaliken! Amen! Eta burutizartu eta horpotik atera, errebenta raio joan! Amen! Ondo atzalde, politxori! Lista ez batik! Listo! Horrela nortatu eskinau! Artetan! Karlo daudenan! Eta izan esikara! Lasen dira epizkaten! Ezkontzerunako! Lasaio pigaten! Azkarazia holarritzen! ¿Qué Marian? ¿Tú le venías a ti? ¡Seco! ¡Ay, no sentí yo! ¡Me veí mis días! ¡Cuando falta! Acabó! ¡Enamorado estáis ahora en esta! Zaten! ¡Alderación! ¡Necesito de tu marido! Zaten! ¡Para la visca! ¡Neki maite dituela! Maitasuna ez gara zenere ikando! Eta edertasuna dituela! Aitunak! Hau entzun diena! Ez kontu! Ez kontu!
Zentzariotzeko baita. Zentzariotzeko baita. Baina lasai, historikan nire bideak. Historikan alba. Zoriotzuzko gaituta, gure ametxerik zenau. Historikan alba ezazan. Beste zalapartak inauzuan, Zadero bezala xere, ez diguek, zesta, izoratuko bizorgintxo hauek. Bueno, guain, zertzita, atxeden fiskat hartuko den, osatzen zutean. Bai? Eta bueno, zuen guzti hori ere, konbita luztatzen dizuegu, Luzamilako marketxek, herriko ostatuetan, ardo goxoa gaztatu ezazuen. Bai, denozade gonbidatuta. Baina tamañan, eta herriko izan dira. Oida, herrikoa eta tamañan. Eta kontu, zagoatilako garritza eta alkolemiako bakiten. Eta gogoratu, Edaten baduzu, eta zuzaldirik hartu. Edaten baduzu, eta zuzaldirik hartu. Taverna quando somos torturados, inseguros na luz, operados, cui sempre consumamos. Rivelato in taverna, come non nos despincernato, presto operados, et vidur audiatum.
zen, eta errege honek proposatuko zituen ipuin eta kontakizunetako gaiak. Eta izurrite beltza agertzen bazen, bi aukera zituzten. Bat, geldi-geldire giratea, ia arnazik hartu gabe. Kieto! Kategoria amaiezina. Guateke txa-txa-txa, batxata reggaeton tximpon. Guateke txa-txa-txa, batxata reggaeton tximpon. Begira, liburu bat aurkitu dut. Patxi errementaria. Jarrai dezagun, gaurko ospakizun handiarekin. Zizurkindarrok, iritsi da momentu handia. Okendotarrak, Okendoko familia handia, herriko ateetan dugu. Behar bezalako ongi etorri egitea eskatzen zaizue. Errespetuz. Eta adeitasunez portatzea familia handi honen aurrean. Zizurkindarrak, zintzoak eta leialak garela erakutsi behar diegu. Eman diezaiogun, merezi duten ongi etorria Okendo familiari! Mila esker, zizurkindar guztioi, bide batez mesede taldia egite guea pasa, 1000 aldi luze egin dugu eta mereziko dute. Eta azku gabe jaten emateko belar biologikoa eman, gure taldiak ez baitaude belar transgenikoa jatera ohituta. Nire emazteak eta biok, gure esker hona biratzen egitzugu hain jarrera ikaina eta beroa egin duguzuelako. Aixa, eta nik ere bai. Eta euski gure semeak ere bai. Ezkontza honi nire oniritzi ematea ez da erraza izan, ez niretzat. Ez da niretzat ere? Eta noski nire emaztearentzat ere ez da inolaz ere erraza izan. Eta niretzat ez da izan. Jakina eta nire semearentzako ere. Ezkontza honek bizitzan aldaketa asko ekarriko dizkit. Eta nirean, zer esanik ez?
Eta nire emaztearen bizitzan ere noski, aldaketa asko ekarriko ditu ezkontza honek. Eta nirean? Bai, motel, bai. Nire semearen bizitzan ere, jakingo dutzen bezala, aldaketa asko ekarriko ditu ezkontza honek. Jauna! Bai, izan. Eskatutako armarria prest, omen dau? Oso ondo. Jauna, Andrea, Okendo familia, herriko egurginari eskatu diot, gure familien batasuna adieraziko duen armarri eder eta polit bat egin dezala. Eta gustu handiz, erakutsiko genizueke bide batez, ea, zuen oniritzia jasotzen duen armarria. Bai, bazen ba. Beraz, jarraitu mesedez. Zuek egindako eskaria. Donemilia garrenda Okendo eta horren arteko batasuna irudikatuko duen armarriaren zirriborroa egin dute maixua. Ea gustatzen. Gustatzen zait? Ez dago beti. Estiloso oso. Hau zuen izteko sarrean ederki geratu da. Gustatzen nien? Bueno, esto hoy baina olor animalioi bi konkordu nahi, hori zer da? Haikori gure maixua gazina zaldua jartzia zentzatu baina toke esotiko gure emateko azkenean bi konkordu karrego jarri da. Baina bi konkordu kabelua, ez da nolako monstruek gertatzen. Aztero, kerilla! Baizu, artistaren ekarpena bada, ongi etorri dedikamendua, Uri berdintzen guztaldi edo gamendu. Eta horko borabila ez zer da? Hoi, ez dakit, baina segun hori gure maixua inspirazioa kulturik egondako zer izango da. Gero horrek bezago balik, galdetu dira. Nolait ez dugazen jozu? Galdetu. Gure maixua bezatu du, hoi, barandia da, Donostiko kontxako barandia. Akabo! Baina ze barandia eta ze barandia ondo. Artista hauek galbidera eramango gantuzte. Kontxako barandia ez dut existitzen. Bai, non gure maixuaren inspirazioa hau, hain da urdia etorkiztuko irudiak ikusi dentula da... Hau zorrikeria bada, eta guk ez dugu zorrikeriarik onartuko. Kanpora, bi konkordu gamendua, eta kanpora kontxako barandia. Zuek herri hontako guztiak burutik jota zaudete. Esan ditzunik, ez zara ona gure semeak egiontara ezuntzea. Esan ditzun! Pero, maixu hori nintzen da, eta jangi txigat egin ezagen. Barandia egin dut, bi kubo gartzen hori betu zen. Bi kubo? Zer dira bi kubo? Guk ez dugu zorrikerik onartuko. Guk amali arrunta nahi dugu. Zuaitzak, dorreak, zubia, eta gehienez, ere zuen bat. Guk ez dugu arte modernorik nahi. Hori, bibotarentzat da, kitxo. Bale? Aldaketa bat egin ekita, gero esaten dugu barbandu. Aldaketa asko. Esan egiten ontako seko burutiko dako gara. Bai, emakumea, hobe luketen nire honako bat egin ezkongo. Urbildu zaitezte! Gendu, no, espero. Bai, urbildu zaitezte! Azkari lehen eder bat egiteko. Buka dezagun ondo eguna. Egingo, aldute armarri hoben. Donostiatik onaino etorrita, lotxarri. Urbildu! Urbildu egitarrok ere! Lotxik ez. Txalo
bi familia handi hauek. Don Emiliaga eta Okendotar Donostiatik hurbildu zaizkigu familia handi hauek. Ez azkarretu da. Don Emiliagako markesak zizurkiko giltzak eskeniko dizkio Okendoko jaunari. Jauna, adierazpenik egin nahi aldu berorrek. Populuaren aurrean. Bueno, lehen ere aipatu dut, baina mila esker, Don Emiliako markesa eta bere familiari. Mila esker, bihotz-bihotzez, Zizurkilko herritar guztioi, dakizuen moduan, gure semearen ezkontza dela eta, gure Donostia kutxuna alde batean utzi eta, Zizurkilera gatoz, bizitzera. Atxulondoko burdinola gure ardurapean da oraindik. Eta ustiatzeko aukera paregabe izango dugu. Ez omen daude gauzako oso ondo eta. Bai. Baina nik gauzori buruz zerbait esan beharra dakak. Gauzak ez dira oso pozgarria guretzako. Gure semeak, azkeneko ikerketak egin ondoren, adierazten du galera ekonomiko handia dazkala. Adierazi duzu mesedez, jakin dezaten. Bai, alaxe da. Salamankako unibertsitatean egin nuen masterrean, hain ezaguna den gestión y explotación de ferrerías y molinos espezialitatea aukeratu nuen. Irakasle oso onak izan nituenan, eta ordu asko sartu behar izan nituen bertako liburutegian. Eta han gastatutako dukatak ere, Salamankako ostatuetan, Atea, ostegunak beti ostegun. Bai paleolituan eta bai ertaruan ere. Harira seme. Ba, zoaz. Bai, kontatzen ari nintzen bezala, Salamankatik itzuli nintzenean, aitak, Atxulondoko burdinolaren ikerketa enkargatu zidan. Eta Zizurkilera etorri nintzen bidaia horietako batean ezagutu nuen Teresita. Ai, Teresita... Gustazu Teresita eta segizazu Harira mesedez. Bai. Harira noa. Esaten ari nintzen bezala ikerketa arek ondorio batetara eraman hau. Eta zera esan liteke? Zizurkilgo Atxulondoko burdinola ez dela errentagarria. Arrazoi bakarragatik. Bertako langileak alperrutxak dialako. arrazoi guztia. Eta Zizurkilera etorriko gerala aprobetxatu Teresita eta Bion ezkontza dela eta bertatik gertuago jarraituko dugu Zizurkilko Atxulondo burdinolaren ustiak eta. Bueno, bikain. Hobe utitzagun Atxulondoko kontuak aurrera hori diskutitzeko, bai. Eta orain zentratuko gaitezen gauza garrantzitsuetan, bai. Eta Zizurkilgo herriak bere eskerona adieraziz, Okendo tar family hamtxit goren honi, gure herriko giltza eskaini nahi zue beraien eskerona adierazteko. Mesedez, ekar dezatela giltza! Izateko hori, no? Honek ikarri biharko giltza, honek hauek izan altartu pentsatu, Sergio. Hemen, Zizurkilko giltza! Hau, nete desitakin, ez kontzeatik! Hauen. Bale? Bai. Burdino lagurea da, Ebitarro! Okendo atarraue!
azken urteetan, kasu zipitzik ez dinein atxur ondo burrinolari. Ez zurra. Beti horretik gagu, galten. Basuan galdutan dagoen burdinola, gu, langileo eta herritarro atera dugu aurrea. Gu, ibili gea, gu arduratu gea, hauzko erraldoia, martxan mantentzia, ez haue. Estela, goatu herritarro, goatu! Nola, lehenko urteko lehortian, ibili zinaten, hura baldeetan gora inotzen, goatu! Dios, ontsu hoi. Hoi zuen hau da. Horregatik, uko iken dileu, oken notaren ustiaketari. Urdinola gurea da. Urdinola, herriarena da. Urdinola gurea da. Herriak eman dioan nasa. Ondo gurea da. Gurea da. Herriarena da. Ez zurra. Herriak mantendu. Ai perrak. Gu mantendu dugu hoi aurrea batea. Hoi guria da. Aitzalde. Bueno, polizia Nahikoa da! Egoera onartezina da! Nundo herriotako polizia! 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 Nundo polizia! Baina, etorriko altzate de repente! Eta ez duen ikusten matxinada baten atalin daudela! Ez zinezkoa, jauna! Nola zinezkoa? Baina nola zinezkoa dara! Kalamidadia batxilotu bietu, Herri hotan fundamentuik batez. Amaiketakoan ordua, nekab. Ez tokatzen fundamentuik. Hau da miserilla. Itzazu zel. Torriai. Hau nola intea. Hau ere xauitu bestiak. Hora ito baina. La leche. Hola, Niño, ¿qué tal luego este reguingo? Niño, ¿qué tal luego este reguingo? Herritarro! Atxurromako burina lagunea! Hemendik aurrera! Herritarro! Ustiatuko dugu atxurromako burinola! Hemendik aurrera! Gure lurrak, erinan lurrak! Gure modun! Gure ditugun eran! Randuko ditugu! Elizai! Amarrenik ez dineu patuko! Markesei! Ez dineu zergaiko ordainuko! Hemendik aurrea! Gure zaldik eta gurdik! Gaizki aparkatzatik multaik ez den patuko! Eta herritik atea eta saltzeko peajeik ez! Batez! Hori bai! Ostatuek ez dute itxiera ordurik izango! Kanai deun ordu arte, ibiliko geha zardua eta ardua eaten. Bate mugai gabe! Zizurkidano, herri negurira da, gola
zizurki! Gora zizurki askea! Gora zizurki daron! Zizurki! Agai! Gu, herritarro, urteetan zehar bezala demostratu deuna, ingo deu! Baskari erraldoi batekin ospatu gure garaipena! Hone egin guztioi! Gauza bat, haintxarrak ez gea. Bale? Okendo eta Don Emiliako jaunei eta Andrei. Bazkaltzenare, gombidatu ingoteu! Arzadina festa! Chula,
zopa dena daukazu emailean? Guain, argazki herrikoi bat aterako dugu, denok zutik eta kuenkua eskutan goien dakaula, bai? Batzu zopaken. Sukaldarik ere aurreratu mesedez. Venga, txalo bat! Venga!
pasa.